Egunon, nire izena Iker Azkune da, eta Zuleba lanbide ikastegiko irakasle naiz, eta, kasu honetan, ikasleen evoluzioa neurtzeko, prestatutako erraminta bat erakutsiko dizuet. Kasu honetan, erraminta hau ja urteak daramatzagu probatzen, eta, bertan daukaguna da, lehenengo eta behin, Teams plataforman landuta dugu, Forms aplikazioan, eta, hau gauza asko gaitik erabiltzen dugu, eta, jarraituko dugu erabiltzen, porque lanketa egiterako orduan, errestasun asko ematen dizkigu. Lehenengo eta behin ikusten duguna da, aztarna digitalaren asuntoa. Dokumentu honek, edo, plataforma honek ikusten dizkigun errastasuna, aztarna digitalak lortzeko, adibidez, zenbat denboratan egin duten azterketa, gero ikusiko dugu kasuren bat, ikusten duguna da, zer rutan hasi eta bukatu duten azterketa, porque gu normalen hasten gara azterketa, bakoitzak momentu ezberdinak klikatzen du, eta, atalde importante bat da, zenbat temporada iraun duten azterketa bukatzeko. Eta bestetik, garrantzitsuena, emaitzak, emaitzak, aztarna bezala geldituko lirateke, eta, aztarna horiek oso garrantzioak izango lirateke gutxako. Bestalde, ikusi dezakeguna bai da, adibidez hemen, ikusi dezakedugu, galdera bakoitza burutzeko, o burutu ondoren, ikusi dezakegu, galdera horretan, izan dituzten ikasleak izandako emaitzak, zein batek ze portzentaik adibidez, interruptor diferentzial dela erantzun egokia, 145 emango luke, historikoki, eta besteek, ez zuten erantzun egokia zuzenduko, kasutan ikusten dugun bezala, adibidez, korronte zuzena, edo korronte kontinua izango zen erantzun zuzena, eta galdera hau, ikusi dezakegu, entre comillas, errezago edo ikasleek errezago ongi jartzen dutela historikoki. Eta, ikusita hori, alko genituzke aldatu galderak, edo betu, edo erreztasuna lortu, edo konplexuago egin azterketa. Eta gero bestetik, eta oso garrantzitsua den agurtzako, bai gero auditorien inguruen, eta informazioa gordetzerako orduan, ematen diguna da, emaitz guztiak Excel batera atxikituta agintzeko aukera ematen digu honek. Orduan ikusten duzuen bezala hemen, hemen agertuko lirateke, bai data, ordua, eta ze ikasle burutu duen, eta hemen lortutako emaitza. Eta ondoren, ariketa bakoitzean, izandako erantzunak, bai egokiak edo ez egokiak izan diren. Eta, hau izango litzateke atal honetan azaldu izan behar dudana.